Adi, gaurko gonbidatua, Adi, irakaslea da, bai, baina ez da edonolako irakaslea. Parisen, Alemanian eta Senegalen eman ditu klaseak, bai. Zer, bitxikeria arrunta irutu altzaizue. Ez ditu edonolako klaseak ematen, ez du matematika, geografia edo historia ematen, baizik eta bitxiak egiten erakusten du, bai. Eta gaur gurekin izango da hemen. Ze, gustatu zaizue, ez da? Ba, Adi laguna. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Laia Barela, ongi etorri. Mi eskeriosoa, oso ondo. Oso ondo? Bai. Bueno, badakigu irakaslea zehala, baino bitxigilea ere, bai, ezta? Baitare, eta orain bitxigintzako irakasle baitare, Oi, nire baitare. taierrian. Ona, eta? Ze goxatezuko joiten, o erakusten besti nolaitean? Bitan. Bitan goxatezu. Asteko egun batzuk nire lan egiten dut, eta asteko beste egun batzutan jendia jasatzen dut taierrian. Eta gero bitxikeri bada, lebai norbaitek zehose berezian ebedun zurekin elkartu eta bertan ititu zuela, ez da? Hoixe, hoi da. Azkenian edozeinek egin dezake bitxi bat, ez? Irakasleon bat eukita, toki bat, materiala, eta edozein da. Eta pazientzia pixkat, ez da? Pazientzia pixkat berko... Pazientziare, garatzen da, Garatzea. Bai. Ados. Asko. Eta zukalden zemuz moldatzea? Bueno, poliki. Hori, hoieko bitxiak inda errezibiliko zea, ez da? Hoi da, gauza minuziosoak iteko gutxinez, oso ondo. Eta bitxiak egustatzen ezkizu erabiltzea, ez da? Bai, batez ere eraztunak. Eraztunak. Bai. Eta egunero erabiltzen ditut. Batzuk kentzen ditut, beste batzuk kendu. Eta bihatzetan bakoitza bere lekua daka edo aldatzen jutezea? Bakoitza bere lekua. Bai, Bai. Kenduko banu ikusten da marka. Vale. Bueno, gaur ingo deuna da, errezeta bat oso simple, ikusiko zu, galuzia prestatuko deu, eta gero natila batzuk ingo ditugu, baina bitxiak bai, marakuiakin. Oso ondo. Sekula proba dituzu? Bainez. Marakuia bai, baina natilak ez. Natilak bai, marakuia bai, baina elkarrekin ez. Hoi da. Ba gaur dastatuko ditugu, goxatuko ditugu, eta aldi berian, zailo bitxiateako da, ikusiko zu. Igual, gaina mailo eta guztetos ez zein biharko dugu horre bai, ez da? Hoi da, bai, nik ere igual lanean jarriko zaitu. Hau dau zailo, eharra datorrena. Bueno, lagunak eta Laia, garatuko izuet pausuz pausu, nundin duen bilko gehan errezeta egiteko garaian. Eta esan duen bezala, egalu esioa ingo deula era simple batian, ingo deuna da. Biti pulinak erregozi, ondo goxatuta daudenian, hori jarriko deu plateran azpin. Gio ingo deu, egaluzia moztu, plantxan markatu gatzakin, olio pixkaten, eta hoi, jartzen deunian tipula gainean txukun, gainetik botatzeko ospinetako bat ingo deu, tomatiakin, piperrekin, eta antxuakin. Olio pixka gehituko jau, eta hoi gainetik botako jau, eta hoi izangoa plater bat. Egaluzian plater goxo-goxo bat. Eta gero gozogintza emango jau. Eta gozogintzaiteko, hemen dakau, esnia, esne gaina, esne kondentsatua, hemen vainilla darra, azukria, baita ere hemen dakau artoirin errefinatua, dakau arrautza, hor dazkau marakuiak eta hor mentaostua gainen jartzeko. Hemen ningo deuna da, bai esnia eta bai esne gaina, goxatzen jarri vainillakin, berta botako dugu azukria eta esne kondentsatua, eta behin hori goxatuta da honean, gehituko dugu gorringua, jarriko dugu irinakin. Eta horrea botako dugu baita ere behaien zukua, iragatzita, pepitak eta teako iskilo, eta gero, dena elkartuko dugu, eta dena elkartuta dakaunean, zutan jarri, lodituko dugu, ontzituetan jarri, ontziak ostutzen dianean atea, mentatxua jarri, eta dastatzeko prestengo dia. Ados? Primera. Bueno, oso ondo, eta hau esan da, lanien jarri biharga. Marakuia garbituko dituzu? Venga. Venga, behitu. Jarriko deuna da, ja, hau horrela prest. Zukua erortzuk. Hoi da. Inbiar desunak, sekula iriki aldituzu hauek. Bai, baina berdiak. Berdiak, ondixau hauek, bai, antzekoa dira. Betu, hauek oso pixu gutxi dakae. Zeratik,an asalaneko potolo dakae, beharrun dakae pepita mordo bat, eta ez hainbeste zukutak. Gogorrak izaten dira, mosteko. Tak, mostu behar dituzu, goiara batekarriko izut. Primera. Betu, nagazu hola esibilidea inbestiten, bestela, sartu puntxatxua,
Txak, errexago Vale, sartzen dana, oso ondo, eta eta gero gero ebaki ja. triskantzeik ez eukitzeko, bale? Vale. Lanien jarraitu behar dut, erastuna egiten, da, eta bar. Eta hau egite dituzuna da, atea, Vale. pepita mordoa azka, baina gero zanpatuko deu, eta behian Eta dago zukuakin, zukua. gehituko dugu gorringo eta irinia, bale? Oso ondo. Venga, hoi zure kontu, Venga. eta ni tipula jarriko dut martxan. Primeran. Bueno, hor ikusieten bezala, bai ekarri dituzula, belarritakuak, lepokuak, erastunak jarritare bai, Hoxe. gauza gehiago ititu zure bai, bitxi gehiago, Brazaleteak baita ere. bale, bale. Belarritakuak, oiko Belarritako, o bai prixinak eta olakoak bai. Piercingak baita ere. Baita ere. Bai. Sudurreako ere baten bat egin izan dut, urrian. Eta gero brazaleteak edo jendeak eskatzen dizkitenak, Baita ere ezkontzetarako bikiak egiten ditut. Bai, eskatzen didaten azkenean nik egiten dut taierrean, orduan, posible badet, Alda sortu edo zer da ona, ezta? Hori da. Burutik pasatzen zaizuen alegia. Hoxe. Ondo. Eta ze material erabiltzituzu, nola da prozesua egiteko bitxi bat? Erabiltzen duten materiala normalian zilarra izaten da. Vale. Zilarra edo plata de lei esaten duguna. Vale. Dala zilarra eta kobre nahasketa bat. Eta gero baita ere urrea. Vale. Urre orilla, urre txurilla eta urre roxa. Urre roxa, hoi ez dut nun sekula entzun. Urre txurilla, roxak- bai, zatik ganera eta dakana erastuna eskondutakoa urre txurilla da, bai. Urre txurillak eta urre orillak eta roxak berez dute base berdina, urre base berdina. Bai. Vale? Baina gero, 1000 partetik da 750 urrea. Vale? Urre puro, orilla. Ezagutze deuna, bueno. Eta gero, 250, gainotzeko 250etan aldatu iten da aleazioa. Orduan, urre roxak daukana da kobre gehiago. 250 horietan kobre gehiago. Osea, nasketak dira, ez da? Aleazioak dira, hori da. Baina urre puro edo base berdina dute guztiek. Vale. Baina ordune bai, esatezuna, urre kolorezkoa dana horrek ere bai, 75, eta beste 250 zerrenak 25%. Erdia kobre, erdia paladio. Vale. Eta urre txuria daka paladio gehiago, Vale. eta urre Eta roxa bestia daka daka kobre kobre gehiago. gehiago. Vale. Guaina rapatuet, Eta Vale. horiek dira azkenean metales preciosos edo esaten deuna, ez? Zilarra eta urria. Vale. Gero baita ere, urrea garesti dagoenez, Guain gaina pila garestitu da, ez da? Asko. Irubi erredo gehiago, ez da? Asko. Ni hasi nintzen aliantzak iten, baduela 10 urte gutxi gora bera, eta bikoitza baino gehiago, hilo da. Bai. Orduan, bai da, azkenian, merkatuak ez markatzen duen prezioa. Eta zilarra merkeagoa denez, kasu askotan egiten detena da, zilarra urrean bainatu. Vale. Orduan, urre kolorea hartzen du, baina base askoz ere merkeagoa da. Zenbat merkeago da txilarra urria baino? Zenbat bidera? Zenbat pentsatzen duzu? Ez dakit. Erdila hola urdena? Zilar gramo batek, ointxe bertan, plata de lei, ez zilar purua, plata de lei da 1,3 gramo. Eta oro de lei, gramo bat, 70 gramo. Euro, barka. Eta bestia, zilarrak 1,3 euro, jode, oza, 55 aldiz garestiogo da. Urrea, 70 euro gramoa. Jope. Orduan nik asko egiten detena taierrean da, urrea birziklatu. Jendeak ekartzen dizkit, beraien kompro oro. Oida, ni naiz kompro oro, oida. Orduan, jentiak ekartzen ditu, bere txikitako joiak, edo puskatutak, desparejatuak dazkanak. Eta horri birmoldatuz, nik unditu, eta pieza berri bat, edo modernoago bat, edo beraiek nahi dutena egiten dut. Eta pieza hori iteko adibidez, molde baten botatzen zu fundizio hori, edo tira batzuk dituzu eta tira horren gero ja gainontzeko da nitezu, nola egiten dezu? Oida, nik iten detena da krisol batian, dala portzelanazko, horrelako base bat demagun, baina beroa aguantatzen duena, eta gero soplete potente batekin urtu egiten da, eta egin nahi deten piezaren arabera, molde batean edo bestean urtuko dut. Orduan, likido forman daukat krisolean, demagun ari aliantza bat egin nahi detela, moldea izango da luzexka. Eta nik behin gori-goria dagonean, moldera botatzen dut, eta moldean gogortu egingo da. Eta gero ja joango naiz, ari hori lantzen. Fintzen, o borobiltzen, o pulitzen, o... Hoxen. Eta prozesu hau guztia, nun ikasi dezu iten? Zazu irakaslezea, irakasle
Magisteritza dakazu? Bai. Eta gero nundikan juntzinan hau ikasteko? Ja. Zer lotan sartu zinen? Berez nikin nun magisteritza 18ekin. Betidanik andereño izan nahi nuelako, gustoko nuen, ama ere irakaslea da, eta ikasketa horiek egin dituen. Andereño bezala lan egiten hasi nintzen baita ere, baina enitzan biziosua berdin egiten ikusten. Eta baita ere daukat beste alde, kreatiboago bat, eta moda ere gustatzen zitzaiten, eskultura eta artea ere gustatzen zitzaiten, eta erabaki nuen bitxigintzako modulo bat egitea. EASO Politeknikoan zegoen. Bale, ja irakaskuntzatik kanpo, beste modulo bat, goi mailako bat, edo erdi mailako bat? Erdi mailakoa zan orduan, orain goi mailako bihurtu da. Eta goizetan ikastera joaten nintzen, eta arratsaldetan eskola, urte hortan Zarautzera, Orokietara joaten nintzen erakustera. Eta behin, bitxigintza bukatu nuenean, Parisera bidali ninduten praktiketan, eta enitzen itzuli, antxe gelditu nintzen, 5-6 urtez, bitxigintzan lanean. Eta Parisen zer berezia, o juntzinean ja praktiketa bitxigintza fabrika batea, o nola zan leku goio, zertzan zehazki? Hore bai izan zehola taier txiki batzuko aritzen zean abezela? Hori da. Azkenean nijo nintzen emakume, Tunezeko emakume baten taier txikira, eta berak zeukan Montmartre inguruan, denda taier txiki bat, eta oso azkenean niretzat izan zen nik nola nire burua ikusten nuen, ez, detorkizunean. Identifikatu sentizina behakin. Berak egin zuena egitea gustatuko litzaidake, orduan adibide bezala hartu nuen, eta berarekin egon nintzen praktiketako garaian, eta gero ere laguntza desente izan nuen bere partetik urte guzti horietan. Zehar, ez nuen ja beraren lan egiten, niretzat egiten nuen lan, baina askotan harreman hona izen duten, eta... Bai, eta niretzat guru antzeko bat esan dezakegu izan dela eta dela gaur egun baita ere naiz eta nilan ez egon. Jo bestela bitxian historia hori mundu guztian india, ez da? O material batzukin, o bestiakin, o koko esurrakin iten dian bezala. Ez da, azkenean bitxiak era askotakoak daude eta mota askotakoak. Baina zuerak da... Gurea metalezkoa. Baina egia da, bitxigintza... Askotan pentsatzen dugu ez, igual moda edo arropa edo lehenago etorri dela, baina bitxigintza azkenean gizakiak hasieratik, ez? Jantzi baino lehen ja bitxiak bazituen soinean. Badaude lotuak, tradizioei, gure, kreentziei edo, ez? Lotura handia dute eta asko esaten dute gizarte bati buruz, ez? Horregatik ere niri asko gustatzen zait, azkenean talisman antzekoak dira, ez da? Eta gure egiten ditugu, bitxiak, orduan nik egiten ditudan bitxiak, beste pertsona batzuen eskuetara edo joatea, oso polita iruditzen zait, ez? Azkenean nire parte bat eramaten dute eta bere egiten dute, ez? Eguneroko tasun hortan. Zuk adibidez bitxi bat nik usten diozunean norbait, beti fijatuko zea, ez da? Bai. Eta zuria danean zeituan enteratze zea. Hombre, Gutanok enteratzeko zuriak nondik nola dihoazten, badaka identidaden bat edo zerbait. Bueno, hasierakoak adibidez, badaude eraztun batzuk oso ezagunak egin zirela momentu batean, polita, oso forma berezia zutelako, eta ez daude asko gainera, orduan norbait ikusten badet, belaxe konturatzen naiz nire eraztuna duela, eta gero askotan ere kalean gero eta gehiago, ez? Belarritakoak, kollareak, eta ilusio egiten dit. Pertsona ezagutzen badet, gelditu egiten dut. Eta espadet ezagutzen, gogoz gelditzen naiz zehoz esateko. Ona. Eta hau den egiteko, nun inspiratzen zea? Zerrei uste jozu hau da martxan jartzeko? Beitu, azkenian nik ere evoluzio bat eukidet, ez? Nere inspirazio iturrietan, ez? Esan dizudan bezala, justo lehenengo urteak Parisen egin dituen, orduan inspirazioa zen, eraikinak, arkitektura, artea, askoz ere geometrikoagoa nintzen, askoz ere xumeagoa edo minimalistagoa, azkenean, hango moda ere momentu hortan horrela zelako, ez da? Orduan hori ere, nire bitxietan ikusten zen, ez? Eta arkitektura eta artean batez ere. Baina azkeneko urteetan, testu inguru naturalago batera mugitu naiz, bai Alkizara bizitzera jo nintzelako, eta gero baita ere Senegalen temporada luzeak egiten ditu dalako. Orduan oraingo bitxiek askoz ere kutsu organikoagoa dute. Beste gauza batzutan inspiratuta daude, naturan,
zuaitzetan, animalin batian, kontxetan, oida, ostoetan, orduan, bueno, beste nola baiteko giroa hartzen ari da, ni ere, ez, azkenean, nire bizitza ere aldatzen dijoalako, ez, evoluzionatzen, o, bueno, aldatzen dijoalako. Orduan, oraintxe hor harrapatzen da zu, pixkat naturarekiko, bueno, inspirazio gehiagorekin. Ezin hobe, polita, laia, polita, eta itetuzun lanak ezin hobiak. Hemen inbiarrezuna dago hain, behitu, Hau garbitu beti, bale? Bai, pasatu, pixkat, hau garbitza botako deu, eta horko zuku guztik ateatzeko, ze hauek etortzen dira pepitak, bai, zukuakin bilduta. Bai. Orduan, pepita horiei dena ateatzeko mamilla, jungo zea honei. Indarrakin ematen, eta hola ateatzen mami guztia, eta gero pepita ja, bote ingoitugu. Bale? Hau zure kontu, hau martxan dakau, ez nia ere ikusi ezue, irekin berri da honien ja infusionatua dao, eta hain bihar deuna da atera, eta pixkat epeltzen jarri, gero ja arrautza eta gainontzeko danan hasten daunean, berrio botako deu, eta orduan bai, behitu duain goraka dator, eta gainezkain baino lehenuo, kanpoa. Bueno, eta ingo deuna da bitarten, honegin plater prestatu egiteituen leku batea jungo gea, eta ea gaurkoan zer prestatzei guen. Beti zehozeko xueitegu eta, guantxe gaude bueltan. Eguerdion, Joseba, eta ongi etorri berriro, ona, honeginera, eneko nahi, zuon zukaldaria, eta gaurko honetan beste errezata bitxi bat egingo dugu. Leioan oindela 5 urte hasi ginen, eta bueno, gure bilbidea naiz eta mundutik edo Euskal Herrian ere asko egon garen sukaldetan asko lan egin dugun arren, azkenean hemen finkatu gara Leioan bizi proiektua aurrera eramateko. Naiz eta denbora gogorrak izatea denontzat, nahiko harrera ona daukagu, eta pizkanaka ezagutzen doa herri osoa gure lokal txikerra, gure sukalde txikerra. Hasiera batean, euskal sukaldaritza tradizionalago batekin hasi ginen, eta gaur egun, bai da egi, astiro eta pizkanaka sartu ditugula plater modernoagoak, adibidez, Frantziatik ekartzen ditugu plater asko, edo Indiatik, tikka masala, satai kasu honetan Indonesiatik, edo munduko edozen lekutik. Txinako platerrak ere egiten ditugu, edo Japoniakoak. Etxean egindako platerez gain, ere saltza bereziak eta gauza bereziak saltzen ditugu, kasu honetan, espeziak, saltza pikanteak, isoski oso gozoak eta abar. Gehien saltzen duguna, gure eguneroko menua da, kasu honetan, 5 lehenengo plater, 5 bigarren eta 5 postre dauka. Eta egunero aldatzen dugu, badaude plater batzu, asko errepikatzen direla, demanda asko daukatelako, baina normalean 5 lehenengo plater, 5 bigarren eta 5 postre ditugu. Eta enkarguz ere, nahi duzun platera egiten du. Bueno, hemen gaude ja gure sukaldean, eta gaurko honetan, oiasko brotzetak egingo ditugu, satai saltzan, oso saltza bitzia da, eta oinarriak Indonesian dauzka. Eta lehenengo eta behin, marinatuko dugu oiaskoa. Marinatzeko, erabiliko dugu azukera pixka bat, gatza, komino eta tikka masala, espeziak. Tikka masala alako kurri antzeko bat da, Indiatik dator. Errezeta hau, behin Amsterdamen bidai bat egin genuen, eta han Tailandiako jatetxe batean sartu ginen, eta asko gustatu zitzaidan, zapore berezi hau kakahuete kremarekin, eta saiatu gara hemen aurrera eramatea errezeta hau. Errezeta hau, naiz eta Indonesiatik etorri, Java irlatik, munduan asko zabaldu da eta gaur egun oso famatua da Tailandian eta Tailandiako jatetxeetan. Naiz eta espezie asko euki, ez da errezeta pikante bat, eta zapore berezi hori, hasieran amekoak ez zuten asko maite, baina astiro jundira erosten eta gaur egun kriston exitoa dauka. Bitxikeri bezala, esan ere, jende helduaren artean ere exito nahiko daukala, baina batzuek oiasko satan eskatzen nabe. Saltza egiteko behar duguna kipuia da, basez. Eta gero espezia jarriko dizkiogu, kasu honetan, kurri horiaren pasta da,
jengibre apur bat, azukrea eta kominoa. Ere bai jarriko diogu esne kokoren krema, eta garrantzitsuena eta kasu honetan bereziena dana, kakahuete krema jarriko diogu. Eta ondo nastuko dugu dena, testura krematzu bat geratu arte. Brotxetak eserretako plantzan edo brasan edo jartzerakoan, hoberena da pizka bat uretik pasa. Bakarrik urestatu apur bat, eta horrekin ja nahiko izango da. Eta azkenik, brotxetak plantzatik pasako ditugu, eta platerara eramaterakoan saltza gainetik bota. Eta horrekin gure brotxetak prest egongo dira. Bueno, Joseba, eta hemen azkenik gure oiazko brotxetak satai saltzarekin. Espero dut denoi gustatzea eta badakizue non gauden, hemen, hone ginen. Ikusi arte. Hau, paeneko eta gora oiazkoi. Zuri gustatzen zaizkizugola espeziatutako haragiketa. Bai, haragia asko. Bai, gaina Senegalen ibilita eta hola alde batetik beste biltzen zehala, ez da? Bai. Egia zanteuna, seguru danoi gustatzen zaioa, baina espeziakin batzutan bakizu euskalduna pixka rarito bagea, eta hasieran, baina gero jaten jutezea, eta ia panek gio eta gehiago gustatzen zaizkit. Nahi baitare, Ez nun jango dana beti espeziakin, baina noiz benka amorratuan naiz. Bezarka da hondi bat, eta horretzekan itxurakin, daztatzeko gogoakin gelditu naiz. Urren arteeneko eta gurean jarraitzeko, inbiar deuna da hemen. Bueno, hau, bueltaka eta bueltaka lasai, gorritzen jutia. Hemen dakaoia iragazteko eta horregin azteko. Zen muzibiltzezea zuringoa gorringotatik banatzen. Ba, ez oso ondo, baina saiatuko nahi. Iepala, hoi gustatzen zaigu. Teknika pare badaude, bat. Izateana, hola, kaskatu eta alde bateak airiki, eta gero gorringoa pasatzen junda, zuringoa egiten jungoa eta gorringoa honea. Edo bestela, dena botatzezu honea, eta gero gorringoa rapatzezu eta honea botatzezu. Bueno, lehenengoa, a ber. Venga, zure kontu. Bueno, eta nik, jungo naizena da, ospinetakoa prestatzen, eta arraia utziko ja garbila, gio plantxati pasatzeko. Osa, hartaitik kasu hontan. Bueno, nola dijoa? Bueno, hortxen. Bueno, ondo, aida. Eta ni behar nuna zan, beste ontzitxo bat, ospinetakoa botatzen juteko. Oso, ondo. Bueno, olako artizagoa izan da, eta olako gauzak itxekin da, bota, listo. Hortxen. Ezin be, hau eskutu ingo dut zitu, ez da Oida. inorek ikusiko, bale? Eta, pentsatet esklusiboak izango, diala, edo lote handiak egiten dituzu, edo nola kudeatzen dituzu zure lanak? Normalian, ez da kolekzioa txikila izaten da. Igual 10 pieza, 15 pieza desberdin ditut, modelo desberdin, eta bakoitzetik, igual 5 nahi egiten ditut, asko ez hasieran. Gero, saltzen diren enean, egiten ditut. Azkenean nik egiten ditut eskuz, orduan, estok asko euki beharrean, gutxinaka egiten juten naiz. Azokak baino lehen egia da asko egiten ditu dala, eta gero, nola, ez tankadukatzen, etxian gordetzen ditut, urren arte. Eta gero, online dendan ere saltzen ditut. Eta esklusiboak direnak dira hori, jendearentzat egiten ditudanak pertsonalizatuak. Behaiek eskatzen, eta... Urrearekin, edo aliantzak nahi dituztenak, edo oroigarri bezala bitxieak eskatzen dizkidatenean, egia esklusiboak dira klientearentzat. Vale, eta esklusiboetan, edo zer gauza inalda, oleku batzutan mugatzen zea, edo noaino inalda esklusibo hori? Bitxigintzan teknika desberdinak daude, orduan, eskatzen didatenaren arabera, teknika bat edo beste aukeratuko nuke. Bat da, argizarian forma ematea, dala eskultura bat egingo bazenu bezala, eta gero positibo, negatibo, fundizio teknika luze badago. Eta bestea da, zuzenean metalarekin aritzea. Eta tanga, eta forma baten jutia, no? Orduan, niri proiektu bat edo aurkezten didatenean, nik erabakitzen dut, ze teknika erabili, baina horrenen hori esan dezuna argizaria, zitezu argizarien aurrena forma eman, gero ondarra jarri, gero hori zeakit pizakiteko erabiltzen da, hori da. Horrela, nik tailerrean, pequeña eskala, ni bakarrik moldetxo batekin egiten dut, baina gero baitare daukat, beste Zaragozako bitxigile bat, fundizio handi bat daukana, eta ia gauza bat baino gehiago funditu behar direnean, berak egiten dit. Moldera maten duzu prestatuta, edo... Eta molde horiek guztik artizauak zukiten dutzu argizarian ebai, edo aldain kontrol numerikokin ozenezekin edo egitea daudere bai? Egia da, impresion 3D-rekin, ordenagailuarekin diseinatu daitekela.
baina nik oraingoz eskuz egiten dut. Eskolan ikasi genuen, baina niri materialarekin kontaktu hori gustatzen zait. Orduan, bueno, proiektu bat oso zaila izango balitz, beste bitxigile bati bidaliko diot, ordenagailua lantzen duena. Vale, eta behar kudeatzea, eta... Hori da. Ados. Hori da. Bueno, hor barkatu, geldikan utzizut, eta guain bota irina, bertara, lehen da bizi jarri dugu gutxikin, da ez dizut botatzeko esan, marakuian gainea, zeatikan irina botatzen da horrean, moitzen aztegia eta dantzan gelditzea eta gero grumito gelditzea. Orduan, bertara bota, saiatu hor nazten horrekin, aber igual gutxi balin badao, hemendik goiarakada padreoa botako dituzu, baina gutxi bota, pastita batiteko, ulertzen? Eta gero pasta hori ja, grumito gabe da honian, orduan bai dena botako jo, bale? Venga, orduan likidotxo bat, Bai, hori da, ikustezu nola iten dan, ez da? Irina dana bota bihar diozu, neurtuta da bota. Bale. Eta zuk, nahiagozu bigarren teknika orduan, edo aurrenengo ere bai gustatzen. Bila gustatzen zaizkit, bai. Azkenean nik uste temporadak daudela baita ere, ez? Temporada batzutan gehiago gustatzen zai metalarekin zuzenean lan egitea, igual inspirazio iturria ere hori delako, ez? Geometrikoagoa, adibidez, edo volumen gutxiagorekin. Eta gero, volumenak eta formak nahi ditudanean, argizariaren teknikarekin hasten naiz lanean. Baina biak ditut guztoko. Zukalko zenian labana bat, inola, urrezko labana bat igual da, hola, ez da? Igual, hombre, garesti aterako litzaizuke, baina... Txiriarra nahi, oin txiriarra eta baina turriakin, bale? Hoi da, Egun aldiz gara merkio. Gero zingo zenuke garbitu, porque bestela bainua juningo zaio. Bai, hori nola da mantenimentua? Beti nik nera maikusiet, bai, arginanoko, ontzitxotan, hautzontzitan, da bestetan txilarrantzako produktu berezi bat ematez, marroitu itendia, o bestu itendia, eta holako. Hori hola jarraitzen du, ezta? Hoi normala da. Azkenian da, zilarraren zahartze edo prozesu normala, ez? Oxigenoarekin kontaktuan. Bere erdoi puntxu bat esango genuke? Hori da, gero gure gorputzaren pH-arekin ere zerikusia du, edo laperlara juten direnak bainatzera ateratzen dira zilarrezko bitxiak gris beltzak daudela, hoi naturala da. Azkenean nik askotan esaten dut, ez bada hori jalten gezurretazko dala. Karo, ez, egia da jendeak uste duela, arropa ez bezala, bitxiak ez direla garbitu behar, baina bitxiak garbitu behar dira. Azkenean, izer ditzen ditugu, zuketzen nuke pasako hilabete kamiseta garbitu gabe. Hau berdin. Bitxiak garbitu egin behar dira baita, ere. Orduan, karo, jendia jaztu ite zaio. Gero beste trukotxo badao, bandejantzat eta ez, baina bitxientzat ezabagoma. Nola? Zikintzan danean, ezabagoma pasa. Ezer da hori ez da? Borragoma. Borragoma. Eta ezabatu iten da, garbitu iten da. Ordu nik askoi esaten diet, borragoma pasatzeko piezen arabera, katea igual azkenian fina da eta hobe borragoma ez erabiltzea, ez da? Baina eraztunetan, brazaletetan daulakotan, borragoma pasata, garbitu egiten da. Ona. Eta, adibidez, gero... burnillakin, o beste dozein materialekin, ez dituzu erabiltzen, ez da? Ez. Hiru materialoik erabiltzen. Hori da. Latoia eta kobrea ere, eskolan erakutsi ziguten. Baina gero erabileran azkenean, ez dira hain metal, hain beste balio duten metalak, ez? Eta behin lan hori hartzezulo eta hain besteako dala, baina ezu luzaroko izatea lan hori. Hori da, eta metal honekin lan egitea gozada bada. Nik urrearekin beti lan egin izango, posible aukera eukiko banu, beti urrearekin egingo nuke lan. Baina... Bai, beti ez da, hain beste diru patzeko urria. Hoixe. Eta geho eta gutxillo guain esan dezun bezala, ingarezti da hola, ez da? Hoixe. Bueno, eta geho esan dezu taier... Botako dio gana, Joseba, segundu bat? Bai, oso ondo, ja elkartu ezu, bez? Bai, ez? Bain oso ondo, guain behitu, dena bertara botako zu, eta dena berri ondo naztu edena, bale? Perfecto. Eta geho ingo deuna da... Iragatzita bota hau bertara, dena ondo naztu berrize, eta gero zutara bueltan jarri, eta ja mantxo loditu arte, bale? Ja, natila batzuk bezala esan den, baina nola irina dakan, pixkat izangoa krema pastelera bezala. Ez du kuidoikan irekitia, zeatikan ez da moztuko. Natilaz batzuk ite deunian, bakarrika gorringo azukre eta esnia. Orduan, irekitean badu, moztu ite da. Hemen pixkat trampita indeu, eta hola errexako bateako zaila. Ongo izutena da, hemen jarri, eta zandakoa guain. Iragatzia guztia bertara, eta geho, hor dana geratzen da ondo naztuta, honea bota. Hartu mingaina.
Harrapatzeko dena leku guztietatik ondo. Ez errez galtzeko. Bueno, eta gero, eharra irutu zaitena da, nola norbaitek nahi badu bere bitxi batin, zugan ahun eta zurekin elkarlanian kudeatu aldula bitxi hori, ezta? Hori da. Nola iten da hori, nola iten dezuela noi? Bueno, batzuetan aukera dago nik metala jartzea. Ez dutelako beraiek metalik, eta nik jartzen dut metala, eta nik erakusten dizkiet, egin beharreko pausuak, ez? Azkenean, nik uste bitxigintza askotan tailerrak egon direla izkutuan, ez da? Osea, ez ditugu ikusi bitxigileak lanean, eta iruditzen zaigu, duten prezioagatik eta zaila izan behar dela. Baina, nik askotan esaten dut, zeramika... Igual trukoak ez erakusteko? Igual bai, baina azkenean da, beste dozein tailerreta jutea bezala, ez? Zeramikara, edo jostera, edo... Azkenean irakasle bat baldin badaukazu, edo gidari bat baldin badaukazu, erramintak eta tresnak eskura baldin badituzu, edo zein da bitxi erres bat edo zentzilo bat egiteko kapaz, ez? Zuk usten zueltun garantzitsuna materiala aukitzia ona, eta... Eta gidari bat. Eta gidari bat, ja. Hori da, edo ez dizute esango bitxi zailak egiteko kapaza izango geranik ikastarotxo batekin, ez? Baina ja esku hartzen jun, eta... Hori da, eta aliantzak ere adibidez, oso pieza erresak dira, ez? Ez dira oso komplikatuak izaten. Orduan, nik badakit... Aliantzak ez, baina aliantzak bai. Hori da, baina... Segun nondik hanbeitzezun ez tan komplikatu. Produktu fisikoa ez da hain zaila, ez? Orduan horregatik jende asko harritu egiten da, ez? Tailerrera sartzen denean esaten dit, kapaza izango alnaiz. Eta gero ateratzen direnean esaten dute, bitxi denda bateko bitxi bat dirudi, ez? Azkenean hori da, baina norbeak indakoa beste xarma bat euki behar du, ez da? Zalantzari gabe. Bikote asko, kasu askotan adibidez, mutil badagoenean bikotean, ez du eraztuna eraman nahi hasiera batean, ez? Bueno, eta gero, berak egin duenean, ateratzen denean, estrenatu nahi du. Oso desberdina da. Dendan erosi igual, luke inoiz jantziko aliantza, baina berak egin da, eta prozesuan parte hartu izan horreken ondorioz edo, gero eraztuna jantzi egiten dute, problemi gabe. Zukaldian berdina gertatzea, eta horregatik da garrantzitsua umek eta familiko eta laguntzia, porque geho, laguntzen bazuta egon baseatata, geho, matilak bajani berdiak. Norbeak inditunak ez da? Hoxe. Hori da. Bueno, hoi da, guain bertara bota, ja iragatzita dao, oso ondo, mingainakin harrapatu hor da ondena. Mingaina uzetara eaman ditela, ez da? Bai, hemen da kasu. Hoi da. Harrapatu dena ondo, bertara bota, eta bueltaka, loditu behar deu. Eta nik hemen behitu, ille inda ospinetakoa, gero botako diogorrea olio pixkat, gatzik ez du behar, zeatik anantxua daka. Ospinik ez du behar, zeatik piperra daka. Eta honekin asio puntu bat emango jo tomatiakin, da gozotasunare bai. Eta hau dena ja, martxan dakau, eta ingo deuna da, erreporte bat ikustea jungo geha. Zehazki jungo geha, taulara, ikusiko zuen, Bilbon dao, eundoko taulak prestatze ditue, brunch, drunch eta gainuntzekoak. Ikusiko zuen, zo ze jana basura, area junda, goziak etzateateko. Oazen bertara. Kaixo Joseba, zelan, egunon, ni Salma naiz, eta gaur Bilbon gaude, taula jatetzea ezagutzera etorri zara. Eta badakizu zer den drantza, gaur ezagutuko duzu. Hemen gaude, Kelirekin, hemengo jabearekin, eta hemen ikusten duzuena drantzaren adibide bat da, eta, azteko azalduko dizuet zer den drantza, ezta? Drantza, diner eta lantzen hitzen arteko kombinazioa da, arratsaldeko askari afaria esateko moduan. Oraindik Bilbon ez da hain ezaguna, baina beste hiri europar batzuetan bai. Gaur, bi taula egingo ditugu, taula gazia eta gozoa. Hasiko gara gaziarekin, taula iberikoa, eta hemen dekogu ingrediente guztiak. Eta Kelik lagunduko digu taula hau prestatzen. Eta, Keli prestatzen duen bitartean, azalduko dizuet nola hasi zen taula jatetzearen proiektua. Taula aurreko urteko maiatzaren 20an zabaldu zen. Proiektu honen atzean Keli dago, enpresa kudeaketan eta
ostalaritzan formatutako ekintzaile gaztea da. Aurreko lana utzi ostean, bere pasioa azetuko zuen zerbait bilatzea erabaki zuen, eta horrela taula sortu zuen. Brantzak eta xehestasunez zaindutako esperientziak kombinatzen duen espazioa. Taula Bilboko erdigunean dago, Indautxuko plazan, eta lokala berotasuna eta hurbiltasuna transmititzeko diseinatuta dago, eta dekorazioan egur naturala, landare biziak eta argiztapen ugaria erabiltzen dugu. Gure mahai guztiak partekatzeko dira, gure leloa irudikatzeko, momentuak batzen dituzten taulak. Hemen ikusten ari garena taula iberikoa da, hainbat tamaina ditugu, 2, 4 eta 6 pertsonentzako tamaina. Ikusten dugunez, urdai azpikoa, saltzitxoia eta solomoa darama, ere gazta pizkatxo bat. Ikusten duzuenez oso ogi bereziak daramatza, ikatza eta trufa ogiak. Tamaitzeko, oliba beltzaren hautza botako diogu gainetik. Hau izango zen gure taula gazia, taula iberikoa, drantzaren taula famatua. Orain taula gozoa egingo dugu, taula honen izena, taula parisina ditzen da. Gofreak, croissantak eta tortitak darama, guztia hemen eginda dago. Eta gero ere fruta freskoak jartzen ditugu, mahatzak, marrubiak, ahabiak, platanoa. Taula jatetzearen berezitasuna produktuen kalitatean, aurkezpen zainduan eta sormen handiko taulatan oinarritzen da. Gure bezero gehienak bertakoak dira, Bilbokoak, baina ere turista asko etortzen dira. 25 eta 50 urte arteko jendea etortzen da, baina baita ere adineko jendea etortzen ari da gauza berriak daztatzera. Eta bukatzeko, amaieran jartzen diogu pizkatxo bat lotus gaieta, apaintzeko taula. Joseba, hemen dekozu gure taula zoragarriak, eta nahi duzunean gizunon gauden. Hemen, taulan Bilbon. Agur! Aupa bikote, eta aupa taula horiek, Ai, amolako taula handa, me katxila marpaikio afaldu gabe. Dudi gabe, eta ze leku eharra, ze paraje. Goxatzen jarraitu, eta gu hemen jarraituko dugu, gure errezetakin. Beitu hemen tipolinak ze itxura hartu digun, Ia mermela da india eta dana. Beitu, guain ingo deuna da hemen, olio enten dazka guaina tipulan zapore gozo guztiak. Eta egin behar deuna da, beitu, egiten detena da, dena hartu, iragatzi hemen bertan, eta olio hortan bertan ingo deuna da, egaluzia erre, bale? Sanda. Vale, a ver. Lagunduko izut? Bihartzakin ez harrapatzatik nahi nuen hemen tipula laguntzeko. Bestela, guain, pinportan gelditzen bada hor behian, emate jozu egurra, eta gero erriten dia puntxoa. Gordu ondo jaso berdia denak, Vale, hau listo dakau. Eta, beste aldein detena da, gure egaluzia garbitu, eta goingo duna markatu, eta gero platera eratu. Eta hemen duna, hau gatea, ontzian jarri, otgailuti pasa, eta gogortu dira jateko prest daude. Eta hemen da gaulaia, guain bai hemen ikasi behar deula. Hoi da. Hau joesan amateu, no? Tomba. Hoxe, hortako da. Hemen ekarri dizkizut justo, J eta A, Joseba Regiñano. Eta hau izango litzake adibidez, zerastu un base bat egiteko moldea, bale? Hau zer da, urretxurilla edo txillarra? Zillarra. Orduan, aukera dago... Bai. Eta hoi eraztun bat iteko, primerakua. Eta grabatzia dago, zure inizialak. Orduan ni jarriko nuke. A ver, eman. Nire garbituko eta martxan jarri behar deteta. Lehenen J eta kolpeseko. Eta gelditzen da horri txatxita, ez da? Eta gero A, ointxera kutsiko izut. Eta, pap, seko. Ja, ona. Eta gero hoi, eraztun bihurtu daiteke, eta... Hoi barruan dijoa? Hoi, edo kanpuan. Nahi deuna. Ona. Eta gero horrei formatan maten da, zer eskutezea,
junke txiki bat bezala da kasu hola? Hori da, beste lastra borobil batekin, jungo nintzake borobiltzen, gero sopletearekin, batzutan ere sukaldeko soplete hori erabiltzen dut, soldatzeko, eta gero ja borobildu, pulitu, eta listo. Eta goxatzea, onna. Eta gero, bata bestiakin soldatu iten dezu, ezta? Hoi da. Hori adibidez, soldatzeko garaian, zemat, txiliarra soldatzeko txiliarra erabiler da, urriantzako urria erabiler da, bakoitzakin bere materiala, ezta? Bakoitzakin bere materiala. Eta niretza da, momentu politena. Bai, Sua, bukatzen nahi dela gore bai, historia igual. Hartzen ditun koloriak, metalak hartzen ditun koloriak, bai, gero nik uste ere badakala relax edo puntu bat, sua ikustea, begiratzea, entzutea, jendiai normalian gehien gustatzen zaiona. Sua bateari joaztela gaina, bai, eta sukaldia ere bai aldi berian. Hoi da, o tximinia, ez, nik uste suakin sukaldatzea bere xarma akala, ez da? Bueno, beti hor parrilla txingarretan, ez da, paella bat gazakin, omnibetik, a ber, guain bitroakin moderno ingea erresago garbitzeko, baina zuak bere xarma zegan, Gu lantokian arginen onko jatetzen zua da, kao. Eta nik egila zan zuak inoitutan, horregatik beti fuerte xamarriten dut. Baina neute bere xarma akala, eta bere errepuntxua desberdina dala. Justo nik, oaintxe aurreko astian iritsi nintzen Senegaletik, eta Senegalen zuak zukaldatzen dute oaindik. Lapikua, zua, basora dijuaz gurbila, etortzen dira, eta egunero, goizero, 11etan, hasten dira, zuaiten, lapikua, arroza... Nune ontzea Senegalen, egon dana, honi? Senegaleko egoaldian, Casamance zonan. Ni honitzen engorreko irlatikan eta hotikan separajel, zeleko garra. Bai. Eta han zuan, nik horrela bazkaldu dut, azkeneko hilabete osua, zuakin zukaldatu diate. Ni saiatzen naiz baitare, baina nahi eukitzen haute morteruakin. Nokos deitzen diote, eta antxe saltsa iten. Piper beltza, gero, beraien beste baratxuia, beste janari batzu, morteruakin, baina kristo morteruak zutik, eta gero bestiak aidia, zua, lapikua, eta 2 ordu pasatzen dute, 3 ordu, arroza iten egunero, arraiakin, bere barazkiekin, orduan ondo jandan ator. Engorren honitzen hortan de bai, jode, arraiak kristona jatezan. Bai, joango arrai espezial bat entzana, regitar, ez da? Regitar zonateizu? Dala, arrai bat dala bertako tiburoi bat bezala, eta gitarra forma da, kala, orduan regitar deitzen zaio. Igual luna ere deitzen diote, igual hoi berdina izango da, ez dakit. Regitar da, tiburoi bat, baina gitarran formakin. Bale. Eta hango simboloetako bat omen zan, horitzen jaten, Bale. Hori nik enun jaten behintzat. Baina gero zenbat itxaski, zenbat gauza honak atatzen zituen, kultura eharra. Egia da. Jo ze jende haundilla, jende haundilla, danak indartsuak, gorpuzkera eharrakin. Bai, eta bai badu hori, bere xarma, azkenean nire lana ere lan motela da, Eta zuarekin sukaldatzea ere, azkenean lan motela da. Nik uste guzti horrek gaur egun, lasaitasuna ematen digula. Eskuekin lan egitea, eta, pazientzia. Bestela beti presakin, da, bai. Hoixe. Bueno, eta tailerreta apuntatzeko, zein behar dut tailer batea apuntatzeko, ere bai, baki tailerrak ematen dituzula, ere bai, jendentzako, ez da? Hoi da, tailerrea apuntatzeko, o bai neri zuzenian deitu, o bai sare soziala bidez, edo bitartez, edo WhatsAppez, edo bestela web horri aldean ere, badago zuzenean erreserbatzea. Eta ikastaro berriak datoz. Baten bat, udararako gogoan eukan gauza berriren bat sartzeko, ezin detola asko zere gehiago kontatu, baina... Zerbait hemen primizian ezin dezu bota zerbait. Badago material berri bat, dala zilarrezko pasta bat, orduan zuk moldeatzen dezu pieza, plastilina balitz bezala, eta gero sopletearekin berotu, eta zilar bihurtzen da. Eta aukera askoz gehiago ematen dizkigu, ez dakigunean bitxirik egiten, harriak sartzeko. Orduan ez zera bitxigi espertu bat izan behar, engazteak egiteko, baizik eta zuzenean plastilina. Beitu, hau jarriko jozu mentapusketa bat bakoitzai, bale? Primera. Nila plateran bila nikoa eta banoa plateraratzea. Sondo. Hemen jarriko deuna da, tipulina, bildurri gabe, bat, eta bi. Horrela, abola dakaula, guain. Hemen, a ber, zemuzatea zidesigun 3 koloretxo hauek. Hemen, peresiak endu. Eta, goa, txuleta bezala atea behar duela. Txak, hoi da, barrun gorri, eta 2 bastarrak ondo inda. Bale. Egaluzietako ordinik eta jate aldezu. Batzutan bai.
Xuxiak eta tatakiak eta... Nik ina ez detiten, baina hortarako kanpora juten naiz, kanpora bazkaltzea, faltzea. Ondo ditezu, atea da inbiar data. Hoi da. Batzutan goxatzeko, besti egite buena, xeita jan, eh? Hori da. Ondo. Zuk ze prestatzen duzu, eukiko zu errezetan bat ola esatezula. Iepa, hau da nire errezeta lekak itituzu. Astero. Bretxara jaizten naiz, lekak erostea, garbitu, gaina erritual bezala hartzen dut. Eta, hoi gero aragi pixkatekin, patata pixkatekin. Gauza erra. Egia esan nire, baina salia, bai. Etxean asko jatitugu bainak. Neguan gehiago ematik borra jai, baina bain hemendik aurrea, lekak atope. Bueno, ikusi ezue, Ze itxura dakan horrek, guain botako jouna da hemen gainetikan. Hola, bixigarri pixkat, eta eharra indeuna. Zea, hemen, egaluziakin, eundoko errezeta, simple zinte, zipula, binarreta, eta produktua, egaluzia. Ei, mi eskerreteatik. Joseba. Hemen indeu. Ona. Eta hori txukun jarri ezu, ezin hobe. Bueno, launak, mi eskerrorreteatik, eta zuri etortzeatik, eta guain, bani joa, hemen, laiakin hau bukatzea. Bukatzea. Agur lagunak.